Recacho lo montaron una gente de aquí del barrio de Recacho. Luego se juntó una cuadrilla de Baracaldo y ya cogió el testigo la gente de Baracaldo. Y ahora está retomando otra vez un poco en el barrio. Kirol guztiak bezala, arrizulaketa antzinako lan batetik dator ere. Herri kirolak orokorrean izaten dira batez ere baserriko lana edo landako lanarekin lotuta, baina Euskal Herriko alde honetan, ezkerraldean eta batez ere meatzaldean, egon egiten zen lan gehiena da mehatzeetan. Hortik datorren lan bat da. Arrizulatzailea edo barrenadorea edo zan mehatzeetan barrenoa edo zuloa egiten zuena, alde batetik hor barreno barruan dinamita sartzeko eta harria apurtzeko, edo zulo ezberdinen bidez harria ere ireki ahal izateko, eta hortik garai horretako lan bat zen, eta hortik pixkanaka apustuen bidez, mehatzen artean ere mehatzari jabeek edo haien arrizulatzaileen artean ere apostuak egiten zituzten. Azkenean igandetan batez ere lana ez egoela, arrizulatzaileak ere lana egiteko gogoa omen zuten eta apostuak egiten zituzten haien artean, eta pixkat hortik dator kirol hau. El día a día de una temporada el equipo son campeonato de liga, que solemos hacer varias pruebas. Luego tenemos el campeonato de parejas, que sería 2 personas encima de la piedra, y luego tenemos el campeonato individual, y luego tendríamos el campeonato de Euskadi, y luego hacemos exhibiciones. Txapelketa eta exhibiziotaz gain ere egin ditugu labore pedagogiko hori ere, tailerrak umea eta gaztetxoekin, ere haiek hurbiltzeko alde batetik kirol honetara eta haien herriko historiara ere, ezta? Adibidez hemen Errekatxon, Barakaldo ezagutu programarekin batera, ibili ginen tailer bat egiten, eskolekin, Barakaldoko eskolekin, eta gero beste hainbat herriko jaietan edo auzoetako jaietan ere ibili gara tailerrak egiten, eskoletan, institutuetan. Eta beste alderdi bat dela informalagoa, ez dagoen antolatuta, baina egiten dugunare txapelketen ostean, exhibizio baten edo txapelketa baten ostean, txapelketa bukatuta gero, plazan dagoen jendea gonbidatzen dugu harrietara igotzen, frogatzen, hor igotzen dira umeak, igotzen dira gazteak, igotzen dira adin guztietako jendea, eta behintzat hor kontaktu bat izaten dut harriarekin, eta horren harira hortik egon da jende animatu dela horri esker. Del tiempo que yo he estado barrenando, hay pruebas, exhibiciones. Igual la que más me gustó, la que más destaco yo, sería en el 2008, una exhibición que hicimos en la Mesqueta, que fuimos un combinado de barrenadores de Ortuella, de Gallarta y uno de Recacho, y fue la primera chapela que gané en el 2008, con Rayito, con Edu, con Murueta. Íbamos a una exhibición y estos vieron unas chapelas y pasó de ser una exhibición a competición a conseguir la chapela. Ni nahiko gaztetxo sartu nintzen honetan, 22-23 urte izango nituen. Eta batez ere harrera taldean izan nuen harrera sartu nintzenean lehenengo eguna entrenatzera, nola taldeko jendeak, nola nio nintzen beste lagun batekin batera, eta nola taldea asko lagundu ziguten, erakutsi ziguten ondo kirolentan nola zen teknika, zer egin behar genuen, eta oso harrera ona izan genuen talde barruan, eta oso giro ona sortu genuen, eta gero taldetik kanpo igual esperientziak batez ere gogoratzen dut lehenengo, deno gogoratzen du gure debuta edo gure lehenengo txapelketa, gure lehenengo exhibizioa izan zela uste dute Santurtzin, San Jorgeko jaietan, hor karpa baten, eta nik hori oso ondo gogoratzen dut txapelketa hori, eta hor ere izan zen exhibizio bat, Rekatxo eta Kabiezesekin, eta ere hor
nabaritu nuen beste taldeen, ez bakarrik nire talde bat, eta beste taldeen ere besarkadori edo ez dakit berotasun hori taldeen artean. Txapelketetaz gain ere kolaborazioak egin ditugu, alde batetik hasi ginen Patrol Destroyers taldearekin, DJ talde horrekin, San Vicenteko jai batzutan igo ginen eszenatokira harri batzuekin musikarekin batera harriari kolpeak ematen. Egon ginen iparralden Beñata Txieri abeslariak antolatzen zuen olako festival edo jaitxo bat. Eta bere semearekin batera ere musika eta harrizulatzaile edo olako nahasketa bat, gaina joan ginen Errekatxo talde osoa, jende pilo joan ginen. Errekatxoko eta beste talde batzutako harrizulatzaile batzuk parte hartzen dugu Burdina Hierro ikuskizunean. Hori da Adriana Bilbao dantzari, flamenko dantzariaren eta Beñata Txierien artean egindako proiektu bat. Da flamenko ikuskizun bat. Eta flamenko dantzaren eta musikaren bidez kontatzen du istorio bat nola Euskal Herriko migrazioaren inguruan, Andaluziatik Euskal Herrirako migrazio horren inguruko istorio bat, mehatzetako lanaren inguruan. Desde fuera se ve como que es un deporte duro, sacrificado, pero también tiene mucho de táctica, de puntería, de estrategia. Y luego, como reseña, pues es un deporte tanto como colectivo como individualmente. Porque aunque muchas veces las pruebas sean de 3 personas, de 2, y tiene que ser muy colectivo, a la hora también es una manera de superación, porque siempre intentas superarte a ti mismo. Y yo animaría a la gente, porque es una cosa muy gratificante, y luego con otros equipos pues no es, tienes competición, pero a la hora los equipos nos tratamos como amigos, amistad, nos ayudamos y todo eso. Oso kirol polita da, garri dago gure aparte kirol bezala, historiaren parte bat da, eta Euskal Herriko ondarearen parte txiki bat da, batez ere Euskal Herriko parte honetan, ezkerraldean eta mehatzaldean batez ere daukagun ondare bat da, eta animatzen dut jendeari frogatzen, engantzatzen du, ematen du ezetz, baina engantzatzen du. Eta batez ere, lehen aipatuan bezala, txapelketak daudenean, hor plazan bertan ikusten gaituztenean, hurbildu gugana, txapelket froga ostean, hurbildu gugana, eta frogatu, harrira igo, eta hor ikusten zarenan harriaren gainean, horrek engantzatzen du. Horri hasi gara denok, eta lehen aipatuan bezala, nabaritzen da, taldeetan dagoen elkartasuna, eta taldeen artean dagoen elkartasun hori, ere oso berezi bada, azkenan oso talde gutxi gara, oso pertsona gutxi gaude honetan, orduan gure artean zaindu behar dugu elkarri.